Bloke honetan JClick materiala aurkeztuko dugu. Kasu honetan guk ez dugu sortuko, guk egingo duguna da eginda dagozan materialak erabili. Bai? Hasiera batean Javarekin lan egiten hasi ziren, badakizue Javak orain dela urte batzuk arazoak ematen hasi zala, azkenengo bertsioakaz, ezin izan ziren material ugari ireki. Orduan, lan itzela egin dabe orain HTML5 egitera, eta hori edozein ordenagailutatik, Chromebooketatik, iPad eta tabletetatik be ikus daitezke. Eta inongo arazorik barik. Orduen, klikatzen baldin badugu hemen, joango gara liburutegira. Hemen izango ditugu material ugari, hizkuntza desberdinetan, ez bakarrik matematikakoak, naturzientzietakoak eta hizkuntzetakoak be agertzen dira. Orduan bertotik daukazue hizkuntza aukeratzeko aukera, alduzu aukeratu ikasgaia be bai, ikusten duzuen moduan, ez da bakarrik matematika, nik klikatuko du matematikan, hemen alduzu erabili aukeratu zen mailatarako nahi duzuen, eta izenburua baldin badakizue, aurrera. Orduen, gonbidatzen zaituet, hemendik paseotxu bat emotera. Begitutera zer dagoen, danak ezin dira ikusi ez dagolako denporarik. Bai? Nik ipiniko dutzuet, lehenengo DBH asko erabiltzen duten jardueretako bat, JClickeko jarduera bat. Lehenengo DBH erabiltzen dut, baina ikusiko duzue, goragoko mailetarako be balio da bela. Eta GeoClick dauka izena. Titulo badakidanez, ipintzen dut, eta emoten dutzet buskarreri. Eta hemen dago, emoten badutzet playri, hemen agertuko litzateke. Orduan, nik hau zelan erabiltzen dut. Ipinten dut arbela digitalean. Orduan, etortzen azuna, klikatzen dut, soinua deko, soinuak igual molesta egiten dau, soinuak kendu egiten dutzezue, eta listo. Eta hemen deko zuez, geometriako hainbat arlo. Adibidez niri asko gustatzen jaten da hau angeluak zirkunferentzia. Klikatzen dut, eta orduen hemen aukeratu behar dut. Hau angelu zentrala izango litzateke, orduen klikatzen dut, eta ondo dagoela esaten duzte, inskribatua. Hau ipini ezkero zentrala txarto dagoela esaten dau, bai, soinuak, eta zentrala. Bai, urrengora goaz. Eta orduen ikusten duzuen moduen, inskribatu emoten duztie, eta pentsau behar dut zenbatan zentrala. Bueno, zentrala beti da lesbikoitza, 150 izango da. Zentrala 30 dalez, inskribatua erdia izango da, 15. Eta oran, oso era politean, nik esan egiten dutzu ikasleari, ia, fulanito, zuk zer ipiniko zeunke hemen. Eta zergaitik, eta azaltzen zoaz. Bai? Hori arbelean egiten dugu. Gero aldozuna eginda, hemendik pantailazo bat, eta horrietan ipini, eure kuadernoan egin dezaten. Bale? Aurrera joango naz, ikusten duzu ariketa gehiago dago zela, hemen egin behar da bena da, banan. Hau, 30 bada, hemen idatzi bako dabe, 15. Eta ondo ipiten dau. Intro hori mondotzetenean, ona ekarri dau. Hemen hau 110 bada, hau 55. Nik 55 intro egiten da benean, onartu egiten dau, eta ipintzen dau. 60 izan behar 120, nik ipiniko bane 110 txarto, zarate egiten dau. Bale, eta orain joango gineteke, danak egiten. Ikusten duzu zelako aukerak emoten da bezan. Bai, eta hau ez da bakarrek lehenengo DBH batean lan egiteko. Bai, egin dut angeluena, zirkunferentzia, maina behitu hemen, zelako interesantea dago zan. Bai, igual honek apurtxu bat aurrerago, baina honek zelako ondo dago zan. Bai, eta honek talde lana egin daldozu, beraien artean eztabaidatu dezakete, eta oso ondo dago. Bale? Bueno, hori ze, hemen ipini dutzu eta zea, bakarrik euskerakoak, euskera eta matematika, gaztelera eta matematika, baina hemen filtro honek ipintea da, ez besterik. Bale? Orduen animatu paseotxo bat emoten material horietatik, eta ia topetan duzuen baten bat, zure ikaslentzat egokia dana. Venga, bezarkada bat.